Ni Iñigo Azkarate naiz, eta presentatu naiz mugikortasun osasungarri eta jasangarri baten proiektura. Ni bergarra izan da, kooperatiba nahiko ondo ezagutzen dut, inguruan enpresa asko dakatelako, baina azkenean beti etortzen naizen bakoitzean ezagutzen dut proiektu mota ezberdinak, enpresa ezberdinak, orduan beti zozi ikasi, eta bertako jendeakin berba itzen be, oso ondo. Bai, 100%, gaina ni atzaldeko, eguardiko dinamikan egon naiz ikerlaneko dinamikan, eta bertan ikerlaneko langileak presentatu da ze proiektu motatan dauden, eta transport eta mugikortasun proiektuak uste dut, 140 eren portfolioan, eta nire lana horren inguruan da, beraz, 100% oso alinatuta gaude ikerlanekin, eta segurazki beste enpresa batzukin bai. No, oso ondo, azkenean urte osoko proiektua da, gaina, atzerri xan inoan, Bostonen inoan, orduan, olako premio bat irabaztia, ondo sentitzen da. Bai, azkenean, noin ikerketa munduan nabil jarraitzen, pixkat, orduan, postasun honek beti esatotzu, ikerketan jarraitzu dut, mugikortasun inguruan, eta berz, zertara eramanten doztan, ez?